Con Mikel Oyarzabal. Mikel, dos decisiones polémicas que han decidido y determinado un final injusto para la Real en esta competición. Sí, creo que dos decisiones que te marcan, ¿no? Cuando llegas al descanso con un empate, viendo que puedes hacerles daño, que también ellos no estaban cómodos y al final, en esos primeros minutos, esas dos decisiones te marcan mucho y así es mucho más difícil. Una pena, esto se nos va y no vamos a tener más noches europeas este año, pero bueno, si el año que viene queremos tener más noches como estas y queremos vivir momentos como los que hemos vivido este año, pues nos toca pelear este último tramo de liga para volver a estar ahí arriba. Sentir orgullo también por ese final de partido y esa afición que anima desde el minuto 1 hasta el 90. Sí, a la gente darle las gracias, pedirle perdón por el resultado, porque no hemos conseguido ganar, pero bueno, creo que ellos también estarán enfadados con cómo ha sido la cosa, lo que te digo, súper orgullosos de ellos, darle las gracias de nuevo, tener ahí amigos, tener ahí familia, tener ahí muchísima gente dándote el apoyo desde el minuto 1 hasta el minuto final, después al acabar el partido también, bueno, el camino es este, el camino es que todos juntos vayamos para arriba, les necesitamos más que nunca en este último tramo de temporada para intentar, como te he dicho, acabar arriba para el año que viene volver a vivir momentos como este. Aritz Eluztondorekin, Aritz, bi erabaki polemikok lehiaketa honetako agurra erabaki dute. Bueno, triste, haserre eta bueno, zuk esan bezala, ba, bueno, bi arbitron bi desiziok egin due, ba, aurretik jarri gan gol hori, behaiek buelta ematea, min egin digute baita ere bizkarrea, baina bueno, holako bi desizioekin zaila izaten da partidu bat irabaztea, saiatu gea, baina, pff, esan dizuten bezala, haserre. Horrelako zelai batean eta horrelako erabakiekin zaila da, baina hortxe egon dira, gure zaleak lehen minututik 90. minutura animatzen. Bai, argi eta garbi, ba, bueno, eskerrak eman, azkenen, honea etorri die dana ematea, gure ilusioa ere nik uste bazekitela zein zan, eliminatoriaz pasatzea. Ondo hasi gea, aurretikan jarri da, baina bueno, esan bezala, ba zaila izaten da, ez, bi desizio dudoso horiengatik, buelta eman du emaitzai, gelditzen zan denbora, baina bueno, gero ere beste penalti bat inbentatu du, eta azkenen gero bat gutxigokin, bukaeran, amore eman deula ematen du, baina bueno, haserre, triste, gogo asko genduken, partidua ere iristeko eta bueno, Realai beste poztasun bat emateko, baina ez da posible izan. Gau oso bereziak eta partida oso bereziak dira lehiaketa hauetan bizitzen direnak. Hurrengo urtean bizitzen jarraitu nahi badugu estutzea tokatzen da. Bai, argi eta garbi ez. Guk badakigu, azkenen, ligan, ba, ekipo asko daudela puntu parekokin, estutu barra daukeu, igandetikan hasita, Vallecasen, irabaztea ateako gea, eta bueno, gaurkoa kostauko da ez, hastea, baina bueno, ez dau besteik, aurrea begiratu beharra dau, badakigu ila biziko partidu eduki baitugula hemendikan aurrea ligan, eta aurrea jarraitu beharra daukeu, hontaz ahaztu ahalik eta azkarren, ez dolako pena asko merezi, hontan pentsatzen hastea, ja bukatu da, eta bueno, esan dizuten bezala, dana iganden hasiko da, Vallecasen Rayon aurka, eta hor goran, borrokatzen egon nahi baldin badeu, 3 puntuak eman beharko ditugu etxea.